Ea, lehenengoa. Xeri. Egunon jauna. Egunon. Non duzu min? Ba, ni txikia nintzenean egun bada hone... Aizu, ez dizut galdetu zer gertatu zizaizun txikia zinenean, Galdetu dizut, non duzun min? Ba, esaten izun bezala, nola ni txikia... Aspirina behar dituzu. Baina oraindik ez dizut esar zer gertatzen zitzaidan. Aspirinak esan dizut. Aspirinak, eta 500 peseta konsultagatik. Baina... Hemen duzu aspirinen errezeta, bueno, agur. Urrengoa. Egunon jauna. Serior. Nor da gaixo da? Eta zu ere bai? Ni laguntzera etorren naiz, berak ez baudaki euskeraz mintzatzen. Gaixoak hitz egin dezala. Non duzu min? Buruko bine dauka. Xiltzeko! Bai, atzo hori egin zen eta... Xiltzeko go, koño! Y usted aspirinas. ¿Aspirinas? Aspirinas, bai. Aspirinas. Boston peseta. Jesús. Ordaindu hor. Horra, aspirinas. Kasko. Karri hurrengoa! Egunon, jauna. Non duzu min? Ui, bai kuriosoa zarela. Broma gutxi! Non duzu min? Ez esarretu gizona, ni oso xila naiz eta. Azkeneko aldiz. Non duzu min? Hemen, petxuan. Kenduko ditut arropak? Ez, taberrezkoa? Kenduko aldut gona? Ez, aspirinar! Aspirinar, bai, aspirinar! Da 500 peseta! Hori eta... Alde! Azer nolako genia okan zendagile hone. Rego! Azkar! Egunon jauna, Non duzu min? behatz bat moztu dut, odol asko erortzen zait. Aspirinak. Baina, ez aldidazu behatza sendatuko. Askitzen dunez moztea! Aspirinak! Boston peseta. Tori! Ale! Ya, hurrengoa! Azkar! Eguro, jauna. Non duzu min? Zer? Ea non duzun min? Zer? Ea non duzun min? Hemen! Hemen, Ba hemen baduzu, zoaz aruntza, eta han ez duzu izango. Zer? Aizu,
Zergatik ez duzu platan hori belarretik entzen, Zer? Ea konturatzen zaren platanoa daukazula belarrian! Zer? Entzuko aldidazu, bai ala ez! Mesedez, ia sendoago hitz egiten didazun. Belarrian duda platano honekin, ez dut ezer entzuten eta. Espirinak, eta boston bezetan. Zer? Alde, mendi, ganberro, zekin alde! Urrengoa! Kaixo! Ara? Gozen gara ja? Azken egizon bat? Xeri? Emakumekin aspertuta nago. Hitz egin besterik ez dute egiten. Behin ere ez dute ezer izaten eta berti gaixotasunak asmatzen. Horregatik, emakume guztiei, aspirinak, ulertu aldidazu? Ederki, eta zuri, zer gertatzen zaizu? Oso nekatua sentitzen naiz. Oso nekatua? Jaten alduzu. Eta lo egiten alduzu? Eta oso nekatua sentitzen zera? Gauza harrigarria, ja? Ikus dezagun? A ber? Altxa, altxa, altxa? Ea? Begira, aurki hau. Ea, bi eskuekin jasotzen duzun. Ea, nik esatean, indarra eginaz. Iop, iop. Ez? Oin. Ea, esku batekin azpitik eta bestearekin goitik. Ea, Bat, bit, eiru. Iop. Zer ez, Oin. Ea. Oso haula egongo zara, Ea, bion artean, zuk, goitik heldu, nik azpitik, bat, bit, eiru. Indarra eginaz, iau! Horra, ikusi duzu, oso erreza da, indar pixkat egin behar. Azen gauza, indarra eginda edo zeinek. Boston bezala konsultagatik. Ez dauzkat. Ez dauzkatzula? Alde mendik, ganberro alena alde! Gorde hau mesetez, biara. Zaurengoa sardeia. Azkar, azkar. Egune? Senarra emazte galtzarete? Bai, ni emaztea eta hau senarra. Edarki, eta nor dago gaixo? Hau? Orduan, zue xeri hor. Ja, xeri,